Gabon deizuela guztioi, etzi izango da sarek antolatuta urtero Bilbon egiten den manifestazioa Euskal Errepresaliatu politikoen eskubideen alde. Eta horren atarian, espetxe eskumenen transferentziaren gaia jarri da gaur pilpilean, izan ere Araba, Bizkai eta Gipuzkoako Alderdi Popularreko buru Alfonso Alonsok esan du ez dela ezinezkoa Madrilek Jaurlaritzari espetxe eskumena transferitzea, baina orain artean behintzat eta erakundea desegin ez izanak baldintzatu duela. No veo ningún inconveniente en que se puedan abrir mesas de diálogo para hablar de esa o de otras cuestiones que quiera plantear cualquier gobierno. Y prisiones, que está muy condicionado también porque ETA todavía no se ha disuelto. Y eso lo ha venido condicionando todo. Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak berriz esan du Madrilekin ari direla, hori bai diskrezioz espetxe politikaz hizketan, baina gogora ekarri ditu zenbait presoren kasuan hartutako erabakiak. Gai hau isilean daramagu eta nik uste dut naiz eta ez dena nabarmen politikaren aldaketarik egon egin denik, neurri puntualak ere hartzen dira. Preso batzuen egoeraz zein dena kontutan hartuz, hartzen diren erabakiak, zaintza epaitegiaren eskutik, edo espetxetako erakundeen aldetik ere. Bain justu, foro sozial iraunkorrak antolatuta espetxe politika integralari buruzko eztabaida egin dute arratsaldean Bilbon. Eta bertan izan dira EAJko Amaia Arregi, Euskal Herria Bildu koalizioko Julen Arzuaga, Alduguko Andeka Larrea eta PSeko Rafaela Romero. Foro sozial iraunkorreko Teresa Todaren gidaritzapean aritu dira hizketan eta Beñat Zarrabeitia lankideak dakar hango berri. Foro sozial iraunkorrak antolatuta Bizkaiko abolkatuen Bazkunean Gasteizeko legebiltzarrean gehiengoa osatzen duten EAJ, EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta PSeko ordezkariek espetxe politikari modu integralean heldu diote. Gaurkoan orain arte lortutako adostasunak argitara ekarri dituzte, horien artean urruntze politikarekin amaitu eta gaixo dauden presoen askatasuna aldarrikatu dute. Aurrera begira, biktimek jokatu beharreko papera, presoek eurek eman beharreko urratsak eta orain arte eman dituztenak modu praktikoan gauzatzea eta berme juridikoen bitartez emaitzak lortzearen garrantzia nabarmendu dute. Aurrera begira ere, PP-ren jarrera aldatzea eta PP konsensuetara erakartzea, zein etaren disoluzioak ekar ditzaken ondorioak aztertu dituzte. Guzti honen aurrean adostasunak eta konplizidadeak eraikitzen jarraitzea jo dute ezinbesteko elementutzat eta aurrera begira atzera ezinak diren akordioak erdiestea nabarmendu dute. Larunbateko mobilizazioaren atarian beraz, espetxe politika eta presoen egoera ditugu hizpide, baina gai gehiago ere badakartzagu gaurko albistegira eta hoiei begira jarriko gara segitan titularretan. Santurtzin, Ernai Gazte antolakundeak eta ikasle abertzaleek antolatuta motxiladun umeen errealitatea gertutik ezagutu nahi izan dute, Estizen Artola eta Olatz Iglesiasen lekukotzak jasota eta mai ingurua egin dute biekin eta Ernaiko kide Iker Altzedorekin. Iglesiasen hitzetan, haurtzarotik izan dute bizitza baldintzatua, gurasoren bat edo biak espetxean dituzten aurrek. Guk bizi osoan zehar uko egin behar izan diegu saskibaloi partiduei, urtebetetze festei, lagunekin asteburu pasa joateari gurasoak bizitatzeagatik, eta horiek detaile txiki horiek dira aur batentzat benetan garrantzitsuak. Heldutzen zaren heinean, uko egin behar diezu, ez dakit, ikasteari, azterketa bati, lan elkarrizketa bati, edolako gauzei, eta horrek azkenean zure nortasunean edo zure bizitza sozialean daukan eragina kristolakoa da. Egoera horren aurrean gazteek ere badutela zeregina uste du Ernaiko Altzedok. Belaunaldi berriek eta batez ere belaunaldi gazteenek ere kontuan izan behar dutela gatazka politiko batean murgilduta dagoela Euskal Herria oraindik ere. Oraindik gatazka politiko horrek utzitako ondorioak itxi gabe daudela, horren adibide direla kartzelan dauden euskal preso politikoak, eta bai Euskal Herrira itzuli ezinik dauden iaslari eta deportatu politikoak. Belaunaldi berrien eta gazteon esku batez ere dagoelako behin betiko konponbidea ematea gatazka politikoari eta horretarako klabea da euskal preso iaslari eta deportatu guztiak etxean eukitzea. Eta horretik dei egiten diogu euskal gazte eta ikasle guztiei larunbatean Bilbora joateko. Eta Artolak larunbatean Bilboko mobilizazioan parte hartzea eurentzat zeinen garrantzitsua den nabarmendu du. Alde batetik jendartearen aldarria kalera ateratzeko egun ezin hobea da. Milaka pertsonek betetzen ditugulako Bilboko kaleak eta
bestalde batetik, manifestazio horrek motxiladun umei eta zenide guzti hori ematen digun babesa ikaragarria delako, ez? Euskal Herriko Unibertsitateko Kriminologia Institutuak 1960tik gaur arteko Nafarroako tortura kasuak ikertzeko adjudikazioa jaso duela baieztatu dute parlamentuan, eta talde horren kualifikazioa nabarmendu du Ana Ollo kontseilariak. EH Bilduko parlamentari Bakartxo Ruizek egin dio galdera, Eusko Jaurlaritzaren aginduz egindako txostenari balioa aitortuta. Azpimarratu nahi dut Euskal Autonomia Erkidegoan Pako Etxeberriak eta bere taldeak Eusko Jaurlaritzaren enkarguz, egin duten txostenaren, torturaren inguruko txostenaren dimensioa, txosten horren garrantzia, eta horrekin lotuta, Nafarroan ere ematen hasi diren urratsak, Hortaz, galderaren mamia hori da, zein den Nafar gobernuaren balorazioa EAen egindako txosten horren inguruan, eta bestalde batetik Nafarroan ematen hasi diren urratsoietan ze asmo daukan gobernuak edo ze aurreikusten egiten duen. Erantzuterakoan Ollok nabarmendu du, oraindik asko geratzen dela ikertzeko, baina txosten aurrera pauso garrantzitsua dela tortura salaketak argitzeko bidean. Hacía falta una lectura más pormenorizada del informe y aunque sin duda es mucho lo que queda todavía por investigar sobre lo ocurrido con la tortura en este país, entendemos que este informe representa un avance importante en el camino hacia el esclarecimiento de la denuncia de torturas en España. 3 greba egun eta astebeteko lanuzteak iragarri dituzte sektoreka Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hezkuntza publikoan. ELA, LAB eta Estelas sindikatuek egin dute deialdia, abenduan iragarri zuten, aurretik akordiorik lortu ezean, urtarriletik aurrera mobilizazioak indartuko zituztela, eta martxoaren 14an eta 15an eta ekainaren 12an egitea erabaki dute, Lakuako gobernuak beren aldarrikapenei erantzun ezean. Hain justu, datorren asterako antolatu asmo ditu Jaurlaritzak, negoziazio mailak. ELA sindikatuko Miren Zubizarretak honela deskribatu du hezkuntzako egoera. Irakasleetan, geratuko litzateke 30%an behin-behinekotasuna, edo heziketa berezian, geratuko litzateke 30%ean, edo sukalde eta garbiketan, mantenduko litzateke gaur egungo behin-behinekotasun maila berdina, eta aurreskoletan 40%an. Iruñeko udalak legez arautuko ditu apartamentu turistikoak, hirigintza kontseiluak aurkeztutako proposamenaren arabera, helburu nagusia balizko saturazioa ekiditea da. Izan ere udalak egindako azterketaren arabera, Iruñean legezkapoko 227 apartamentu turistiko atzeman dituzte, legearen arabera ordea 149 lirateke. Horren aurrean, Iruñeko udalak turismoaren jasangarritasuna bermatu nahi du, ingurumen, ekonomia eta gizarte irizpideen arabera, bisitarien industriaren eta auzokideen beharrak bermatzeko. Jose Luis Alpaire zenparantza Txillardegi hiltzela 6 urte beteko dira hilaren 14an eta haren omenezko horma irudi bat inauguratuko dute igandean Donostian Antigua auzoko Gaskuña plazan. Nik uste Txillardegi izan dela funtsezko intelektual bat, Euskal Herria irauli egin zuela ikuspegi berri batetik begiratu zulako. Eta ikuspegi berri hori izan zen, funtzean, hemen jarriko dugun leloan, irakurriko da. Euskera da Euskaldunon aberria. Horrekin birfomatu egiten da Sabino Aranak bere garaian Euskadi da Euskaldunon aberria egin zuen azalpen eta baieztapena. Txillardegi udaliburutegia herri ekimeneko kide da Fito Rodríguez, eta hain justu elkarte horrek bultzatu du horma irudia egitea. Duela urte batzuk batu ziren Donostiako udalari eskaera zehatza egiteko, udaliburutegiari Txillardegiren izena jartzeko eskatzeko. Hori babestu zainbat sinadura ere jaso dituzte azken urteotan eta udal taldeekin bildu dira, baina ez dute lortu proposamena gauzatzea. Horma irudia crowdfunding kanpaina bati esker ordaindu dute eta udalak baimena eman die Gaskuña plazan kokatzeko, baina elkartearen iritziz oraindik aitortza ofiziala zortzaio Txillardegiri eta hori lortzeko lanean jarraituko dutela diote, udaliburutegiari haren izena jartzeko proposamenari uko egin gabe. Txillardegi plaza zan hau. Alegia, hemen etzeon plazik, hemen zeon Txillardegi baserria, eta gero Txillardegi etxea bihurtu zana. Eta hemengo toponimikoa Txillardegi dugu. Baina udaletxeak jarri zuen Gaskuña plaza, hain zuzen ere Txillardegi ez jartzearren. Zen Txillardegikin nik uste dut beto bat dagola instituzioen aldetik, esaten da ez dela behar bezala onartua izan, baina bai, Txillardegi onartua izan herri aldetik, Txillardegi gizarte rekonozimendu badu, baina ez du rekonozimendu ofizialik, ez da inun azaltzen behar bezala, eta horregatikan, hemen Txillardegi zegoen tokian, gogoratu nahi izan dugu, zeren, berak idazteko hartuzun ez izenez,
Txillardegi. Otxarkoagatik mundura joango da Kaiene proiektua. Bilboko auzoko hainbat mugimendu sozial eta erakunde politiko zein herrikoiek espazio baten behar aldarrikatu baitute. Bizilagunek kudeatu eta auzora begirako gunea, harrera etxea eta Ateneoa izatea nahi dutena. Eurentzako egokia den gunea aukeratu dute jada, Bilboko udala jabea eta BBK kudeatzailea. Eta espazioak bertan behera utzita urte daramatzan arren, iragan urtarrilaren 5etik segurtasun enpresa baten zerbitzuak kontratatu dituzte. Kaienetik desobedientzia zibilez erantzungo dutela adierazi dute. Mof Quartet Jazz taldea kontzertu eskainiko du gaur Iruñeko Central Cafe antzokian, goi mailako musikariek osatzen dute laukotea, ohiko jazza alde batera utzi gabe musika herrikoi garaikidearen abangoardian kokatzen da beren estiloa, musikarekin entzulea hunkitzea baita taldearen helburua. Europako onenen parean ari da Jose Luis Mendilibarrei zuzentzen duen Eibar taldea, azken 21 puntuetatik 19 lortu dituzte armaginek. Arrobia saioan bolada onaren inguruan aritu ziren susperraldiaren gakoak aztertuz. Asteburu honetan goiko postuetan iltzatzeko beste aukera bat izango dute Atletico Madrilen aurkako lehian. 11 telebistan bestalde, geure webgunean sartuz gero talde armaginaren bi elastiko eskuratzeko aukera ere izango da. Hainbat albiste eman ditu gaur ezagutzera Willis Drummond musika taldeak, alde batetik Jon Iraundegik azken 10 urteetan taldeari egindako argazkien bilduma bat argitaratuko duela, eta horrekin batera 2 kantu berri jasotzen dituen vinilozko singela. Horren harira 6 kontzertu eman ditu laukoteak abenduan eta urtarrilerako ere batzuk baditu aurreikusita, eta horiek izango dira Joseba Balestenak taldearekin emango dituen azkenak. Izan ere, Willis Drummond uztea erabaki du gitarristak bere bakarkako lanari arreta handiagoa jartzeko eta beste proiektu batzuetan gehiago inplikatzeko taldekideek azaldu dutenez.